lagunak! Kuku podcastaren zoragarri honetara ongi etorri. Ni Bea naiz. Eta ni Andrea. Bai, ongi etorri lagun maitiak. Kuku saioan badakizu ezer egiten dugun, ezta? Euskal emakumeen istorio zoragarria kontatuko ditugu. Atal bakoitzean, emakume bat ezagutzera emango dizuet. Batzuk agian ezagunak egingo zaizkizue, baina beste batzuk berriz txundituko zaituzte. Alaxe da, bai. Ze podcast hau ez da edozein emakumeri buruzkoa. Baizik eta emakume sortzaileak, eragileak, ausartak, indartsuak eta inspiratzeko modukoak direnak. Emakumeak eta gainera istorio celebreak dituztenak. Eta gaur Bea, gaur nor dugu protagonista? Gaurkoan, historian atzera egin.